modua ez da bat ere erosoa. Maiz, gogoz ipitzik izan ezaren, egunero klasera txintxo joan beharra ez da xamurra izaten. Baina klase garaian ere izaten da gozamenerako tarterik. Andereñoari adarra jotzen jaioak dira gure haur bihurriak. Naiz eta gero honen haserrealdiaren ondorioak irentsi behar izaten dituzten. Hala ere ez da beti euren errua izaten. Beste zerbait da irakasle hauen umore txarraren eragilea. Aurren ustez behintzat, badago zerbait ezkutukoa bi irakasleren artean. Dena den, zurrumurruak besterik ez dira, eta horrek ez du ezer aldatzen. Beraz, gaur ere, egunero bezala, argitu orduko ohetik altxa, jantzi, laster batean gozaldu eta eskolara abiatu dira denak. Zertaz ari ote dira hizketan goizeko ordu hauetan? Ohea egin motxila hartu, eguneroko ekintza, gogorik gabe aste luzea, ez da egiten murritza. Etxeko lanak astean asko, asteburuan bikoitza, zeinen gogorra dugun askotan, gure ikasle bizitza. Goizean goizetik ala ere gaude, humorezko aldartean, naiz asko zobeto egon gaztelua dun parkean, asteburuaz kontu kontari, hasi gera bitartean, bide askoz laburragoa baita lagunen artean. Motxilan 10 kilo liburu, ta zuk ere berdin, 6 ordu klase ditugu aurretik, bada nahikoa zer egin. Esplotatuta bizi gerata, ezin den martxa honekin, nekatuta nau eta oraindik hasi ere ez da egin. Baina eskolako jardunakin ez da amaitzen inola, eta txaldeak gudasek bete, dizkigute edo nola. Ingles, dibujo, musika, dantza, bertsoak eta futbola. Talere amak ez disinesten, ez dut lesatuta nagola. Aste osoa pasatzen dugu, guk asteburuaren zai. Etxeko lanak egin ohi ditut eta ohea ere bai. Afaldu eta telebistaran ez da joan nintzen alai. Albistegia ipini zuten ta nahi eta biok jai. Nire kasuan amak egin zuen atzo gaueko aukera. Egitea garai honetan ez da zuretzak altera. Norra ausartzen da bere aurrean, harka zerbait esatera, arratsaldeko 8:00 bidali nindun ohera. Kaixo zuek zer moduz, joan da honena, dena izorratzera, dator astelena. Bi egun jai izan da, ederki benetan, ederki pasatzen dut, asteburuetan. Hizketan lasaigoaz, denbora luzean, baina zer tokatzen da lehenengo klasean. Matematika dugu mirenekin ara, txapa bat gehi txapa bat, kristoren txapa da.
erretxin, dabilain erretxin, ez du ligatzen eta ordaindu gurekin, ordaindu gurekin. Bikoteo naiten du, naturakoakin, naturakoakin, azken aldian biak, dabiltz berdin, berdin, dabiltz berdin, berdin. Ba okerrez banago, daudela soltero, earra izango zan, liatu ezkero. Biak maite mindutan, joan daitezela, ea pakea ematen, diguten horrela. Eta honela, pauso geldoz, ikasgelara heldu dira. Bakoitza bere lekuan eseri, liburuak motxilatik atera, eta halako batean andereñoa sartu da. Oso pinpirin eta irrifartsu. Baina ez da luzerako izango irrifarre hori. Egun onden noi hemen txenago, ez zaitezela ernegan, aurpegi oso goibelez hartu, dezuen ere sarrera, besterik gabe hau izango da, klase honen hasiera, eta hizketan jarraitzen duna, bidaliko dut kalera. Sartu orduko mehatxuz hasi, da andereño ergela, esku batean hiru liburu, ta bestean erregela, pixkat berandu etorri zera, ia goizero bezala, dagoeneko uste genuen gaixori jarri zinela. Sartu orduko hause da aurren, dena jakiteko grina, gela honetan jarri behar dut, erregelaz disiplina, naiztaen aizen bate gaixotzen, beste batzuek adina, zuen zarata etengabeak, sortzen dit buruko mina. Azken boladan etxeko lanak egin dira ugaritu, gelan guztiok isil-isilik ezin aukitik mugitu. Gu egunero zu aguantatzen, badegu nahiko meritu, naturakoak buruko minak oso ondo sendatzen ditu. Naturakoan kontuarekin, pixkan nazkatuan nago, zesango dizut badalazne, lagunak erala, klaro, baina lagunak era bakarrik, eta ez ezer gehiago, dontakeriak utzitzazue, klasea hastear dago. Lehenengo lana zerrenda pasatzea izan ohi da. Ai, inor falta bada.
Pasatuko betzerrendan, isilik guztiok benga, hau da alproja bilduma ikusteko zailtasuna, gaur dugu astelena, falta da astedena, aize aste burua, bertan daukat burua, baina astea hobeto, asko dau egiteko, ea eiderta alaitz, Etorri gera garaiz, izarota igonen, hemen gaude oso erne, asko zobe horrela, gaizki gaude bestela, iratita alaznen, astuna zera ene, aize begizuloak, hartu altzaitzuloak, nun daude aitortaritz, zula saigo hemen gabiltz, haze mutil pareak, bate lotxik gabea, ikasleen potentzia, tan ere pazientzia, tan dago usuri. Galdu dela dirudi, berriz ere berandu, azaro edo abendu, hau neskabi urria, berriz ikur gorria. Halako batean, Arnaz Estuka hor agertu da usuri. Gehienetan bezala, berandu. Zer kontatuko ote dio andereñoari gaurkoan? Goizetan izugarri maite detoea, gauetan gogorik esartzeko ordea, gaur badet arrazoi bat zuretzat ordea, isilik geratu da despertadorea. Puntualidadean etzera formala, egunero berandu aurpegi zabala, gogoratu beharko dizut berehala, aurrekoan berdina esan zenidala. Eta egunari hasiera ezin hobe emateko, guztiok gogokoen duten irakasgaia, matematika. Zenbakien mundu nahasia, batek baino gehiagok amesgaiztoak izan ohi ditu biderketa taula madarikatuekin. Lanean hasi beharko geran, tontakeriak utzitan, denbora galtzea izaten da, zuen betiko taktikan, baina eguna hasi beharko, zenbakien ika-mika, denon gustoko irakasgaia, ez alda matematika. Hainbat zenbaki biderkaketa, taulak ikasi ditugu, ta ariketez bete-beteak, hor daude 3 liburu, baina gutxinez klase honetan, gauza bat izan seguru, oporretako zenbat falta den, kontatzen ikasi dugu. Eta orain, ariketa zailtxeago batekin hasiko gara. Bidarkak eta taulak, ea ondo ikasi dituzten. 2 bider 2, Lau, ze astuna da. 2 bider 3, 6, ze aixola dit nei. 2 bider 4, 7, erantzun dezu gaizki. 2 bider 4, 8 ez bronkarik egotzi. 2 bider 5, 10 gaude aspertu xamar. 2 bider 6, 12 dozena bat ugari. 2 bider 7, 14 ikasten egunta gau. 2 bider 8, 16 gezak 16. 2 bider 9, 18 neri ezatantzi. eta 2 bider 10, klasean zenbat gode. Zure begiek nintzen dauten, zure ahoak beldurtzen hau, niretzako nahi zinduke senti
sentimendu muga ezinau. Biderketa taula euren erara ikasi dute. Eta ez da gutxi, izan ere, matematika hain da astuna eta zentzugabea, geografia ordea irakasgai atsegina da ikasle gehienentzako, eta gustora ikasten dituzte inguruko mendi eta ibaien izenak. Hala ere, bada geografiako klasean aspertzen denik ere. Kopla batean kantatuko dut ibai honen historia, aizkorrin jaiota Oriora, hiltzera doa Oria. Lentzarra sate gero Bergara, ta Elgoibartik aurrera, Gipuzkoako mendebaldean aurki dezakegu deba. Lotxagabea zerrari zera, mailan gainean onela, nork esan dizun ere klasean, siesta egin litekela. Geografia ez de gustoko zure klasea ere ez, jolas ordua heltzen denean, ez nanazazu mesedez. Ez aspertzeko tori botika, modu txarrenean jarriz, klasean ez dut lorik egingo, idatzi 200 aldiz. Andereñoa haserre dabil, ta guretzat ez da broma, konturatuko alda sekula, zer den gertatzen zaiona. Dezente argi dago zergatik, bihurtu den erretxina, maitasuna nahi luken tokian, daukalako maite mina. Maitare baten isiluro imena, entzuten ez den asperena, gogoan isilda bilena. Ahaztean deitzen dena. Din dan don. Azkenik, heldu da jolasokoa. Zalaparta eta nahaste garaia. Txigina entzun orduko aurrak eruen alkitik salto egin eta gelatik alde egin ohi dute kanpora. Seigarren mailakoak gu handina gara, frontoia guk nahi dugu txikitin parian, baina eta segiara. Gaina izan zazu, zulo gordeta, ez zaitez txula jarri txikitin parian, baina araua daudeta. Zaharrenak du legea, gauza tipikoa, zegagito jarri da txikitin parian, baina gure txikitoa. Nena esango diot zuzendariari, ta bera gero zure txikitin parian, baina aita eta amari. Zaintzen ari nintzen ta begira nengoen, hola sarratzeko txikitin parian, baina ze pasada hemen. Oraintxe esango dizut, ze pasaden hemen, galdetu diot gukin txikitin parian, baina jolastu nahi duen. Zegezurre esan dezun, baizera,
Agurta joan zaidu txikitin parian, baina pikua biltzera. Jolasordua iritsi zaigu eta badago aukera, goazen kalera baloiarekin futbolean jolastera. Honetan ere andereñoak izan ohi du arrazoia, gelan ezin da boterik eman konfiskatuta baloia. Baloia kendu digula eta gabiltz larri eta estu, jolas orduan baloirik gabe ezin daiteke jolastu. Baloirik gabe zuentzat badet, jolas polita sanoa, izkutaketan jardun zaitezte kafea hartzera noa. Andereñoan jarrerarekin hasia berago gaitzen, berazkutatu bedita ea inork ez duen aurkitzen. Zertan jolastu ez dakiguta, gaude zer egin ezean, denbora galtzen horrela baino, hobeto geuden klasean. Eztabaidak iraunduen artean, jolasordua amaitu eta ia irten ere egin gabe berriro gela da. Euskaraz hitz egitea bete beharra da. Erdera ere baliagarri da gure inguruan. Adibidez, ingelera. Baina ingelesez hitz egiteko gaiak dira aurre hauek. Jolasordua unen polita da berez, baina berriz klasera etorri mesedez, ez esateko nouta, bai esateko yes, hemendikan aurrera guztia inglesez, larai, laralai, laralai, guztia inglesez. Atzerriko hizkuntzek hainbeste endredu, lagunekin etxean euskara eredu, ta buruan ekatzen nazkatuta gaudegu, zertarako beste bat geurea badegu, larai, laralai, laralai, geurea badegu. Euskara ez da hizkuntza, simple eta arrunt, ez nuke aldatuko beste zeren truk, baina hizkuntza asko ikasi nahi ditut, eta mundu osoan bidaiatuko dut. Larai, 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 bidaiatuko dut. Ni ordea ez nabil, hain aurpegia laiz. Hello eta good morning, esaten ditut maiz. Hala ere ikasteko, oraindik da garaiz. Udan Ingalaterrara, joan beharko naiz. Larai, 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 joan beharko naiz. Atzerrira joan ta, zustetan zaude, han egingo zerala inglesaren jabe, lekuak erraztuko du hori ala ere, ez erreza
ikasten, lanik egin gabe. Tralai, laralai, larala, lanik egin gabe. Klasea bukatu da, luzenengoen zait. Min gaina trabatzen zait, ta izaten dut jai. Hizkuntza hontan banaiz, zerbaiterako gai. Oso ondo esaten, ikasi dut gut bai. Larai, larai, ikasi dut gut bai. Gelan zalaparta da nagusi. Eta handereño aspertzen hasi da. Dagoeneko inork ez dio kasurik egiten. Eta irtenbide bakarra geratzen zaio. Ziur ez dela aurren gustokoa izango. Klase hontan ez daukat inoren babesa, zuek kontrolatzea, ez da lan erretxa, lanerako dezute borondate eza, eta honetarako hause dut nik pentsan. Orain izango zuen esamin sorpresa, orain izango zuen esamin sorpresa. Gai honetan jakintza ez dauka sobera, aizu ulertu nire egoera, nola erantzun dezu lehenengo era? Uste dut 8 dela gutxi gora bera. Isilik orratzean, bestela kaleran. Isilik orratzean, bestela kaleran. Eta bigarrenean zer erantzun dezu? Galdera horrek badu nahiko konpromesu, zure eskubikoa horretan da maisu. Egia alda hortaz asko aldakizu. Utzi pakean ta ez kopiatu aizu. Utzi pakean ta ez kopiatu aizu. Baina nik uste nuen laguna ginela. Ta nork esan du hori ez dela, horrela ez dela. Piruletaz beterik daukazu sakela, eman pare bat neri ta pentsa horrela. Aprobatua oso garestia dela, aprobatua oso garestia dela. Erantzuna 20 da, ia ziur nago. Ia ziur bakarrik orduan akabo. Biok suspentso eta zigortuta klaro. Aski daia dezue denbora igaro. Utzi arkatzak ta ez idatzi gehiago. Utzi arkatzak ta ez idatzi gehiago. Yeah.
Astelenak luze joaten dira, eta arkatza usteagatik atzak minperatu egin zaizkie dagoeneko. Baina etxera pozik itzultze aldera, bertsolaritza daukate azken orduan. Ni barnoa eta egon denok txintxo lasai, zuen bertso irakasle izango da unai, laralai, larai, laralai, larai, laralai, larai, larai. Zuen bertso irakasle izango da unai. Kaixo guztiok zemu zaudete, bertsoa dela tarteko, bertso zar batzuk kanta ditzagun, eztarriak berotzeko. Orain klasea unai honekin, bertso kantu eta kontu, guk eztarria bero daukagu, ta burua ez berotu. Unaizuk ez dezu maia nahiko, justu errima zein doinuz, guk irakasle soilik nahi dugu edukia metxar zaiuz. Ondo banaia, oraintxe zaude kompleto, lotxagabea izan behar da, bertsolari izateko. Hau bertsolari jaja gaizera, hori burutik hankendu, nire amonago ez eta maino, gehiago desafinatzen du. Ta zuzez zabitzau kritikatzen, zu hobea ote zera, errimazetan ere ez dakizu, hortik kontuak atera. Lasai bertsoak batu ohi ditu, bihotz txikiak zein handik, ea zertxo bait ikasten degun, Andoni Egañaren gandik. Andoni Egañak badu bertso sorta bat bere maiteari kantatzen diona. Bertan, arte adierazpen pila bat probatzen ditu, maite horri bere maitasuna adierazi nahian. Hala ere, ez du amodio horren neurriko arterik topatzen. Bertsolaritzaz akordatzen den arte. Zalantzan nago trebetasunik, badudan ala ez dudan, bersoen bidez saiatuko naiz, nahi eta ezinen mugan. Etxipenean animo zaitut, soseguak alenturan, estalki goxo udazkeneko, arratsetako freskuran, denboralean barealdia, irrifarea tristuran, bandera zuria gudan, puntilla xumea mudan, beko sutxingar neguan eta lur guzti usaia udan, bersotan aixa azal dezaket zenbat maitatzen zaitudan. Kuadro bat beinta berriz margoz berritzea, eskulturari goxo sartzea hiltzea, bertso perfektu baten bila ibiltzea. Maitasuna aitortu nahian bizitzea, buru hauste ederra da maite mintzea. Adipiniote dezute antena, kantu batek ezaldu goxatzen barrena. Sentimenen doinua hitzaren poema, egia bada Egañak esaten duena,
Bertsoa da daukagun aukera honena. Oste ideia ona burua ez dutxa, bertso zaitortzeraino behar ditugu bultza, silaba eta errimain politizkuntza. Bihotzak elkartzean omen dago funtsa, baina beharko dugu nairen laguntza. Hala, batak besteari plana goxo kontatu eta Unairen gana hurbildu ziren denak. Irakasleak elkartzeko planean lagunduko zielakoan. Unai gaur zerbait egin nahi dugu, horixe da gure funtsa, baina derrigor behar dugu guk, horretan zure laguntza. Beraz nigan azatozte orain, nei laguntza eskatzea, baina kontua azaldu ezean, kostako zait laguntzea. Garbu mirenia animatzeko, beharko diogu esan, Karlaren gati sentitzen duna, denon horren aitor dezan. Baina ere ustez elkartzekore, badute nahiko motibo, gezia bertsoa izan dadila, gu izango gera kupido. Bazter hauetan egin dezue jadanik nahikoa kalte, ondo pasatu arratsaldea eta bihar goizera arte. Guk badakigu zergatik zauden, zu horren asarretuta, zu Karlarekin aspalditikan, bat zaude maiten minduta. Gu oso ondo moldatzen gera ez esan txorakeririk, Karla eta biok lankide gera eta lankideak bakarrik. Ez dakit gainik motza garela, edo zer pentsatzen duzun, baina guztiok ikusi dugu nola beiratzen diozun. Ez alakizu mundu honetan, jende gehienak diona, sentimenduak ezkutatzea ez dela bat ere ona. Neska oso jatorra da bera, ta oso lagun ona gara, sinistu edota ez sinistu jazuen arazoa da. Naiz ere zestatuz jarraitzen egin ditzakezun mila saio, alferrik zabiltzagu ezkinen eta atzo jaio. Babai egia da eta zuek ikertzeko azemaian, baina barrua irekitzea sarri izaten da zaila. Zure burua adezuzuk
ikusten horren seguru, sentitzen duzun hori adierazten, guk lagunduko ditugu. Barkatu baina ez dakit banik nun utzi dedan burua, geografia emandakoan ahaztu baitet liburua. Barkatu Karla baina oraintxe emango dizut abisu, okerlez banaiz orain Mirenek zeo zer esan nahi dizu. Berriro ere muturra sartzen zabiltzala uste dut nik, benetan zerbait nahi baldin badu berak esan beharko dit. Naiz eta umen hauek askotan egin gurien barazu, behingoz egia diote eta arren egiezu kasu. Nola itortu eta nola esan, naiz aritu jo eta zu, besterik gabe esango dizut, maite mindurik naukazu. Oraintxe entzun berri dedanan, ezin dut basinistunik, 11 entzun ta ikusteko jaioak gera oraindik. Bromak nik beti espero ditut, baina inoiz ez zugandik. Desentelduak gera ja Miren ta ez joneria darik. Beti pakean utzi behar da lehendik pakean zegona, benetan esan dizuta onartu ez dela broma. Benetan esan dizula behar zera konturatu, behingoaz utzi heldu papera eta barrua askatu. Gertatu berri dandanarekin, ia gelditu naiz mutu, nahi dedana ez eiteagatik, ez dut nahi gero da mutu. Zu bezalako pertsonaik Miren, inun ez dut ezagutu. Hartu nazazu beso artean eta gogorki estutu. Bizitzan, batzuetan paperak aldatzen dira. Denok dugu elkarri zer eskainea eta denok dugu zer ikasia besteengatik. Gaur, ikasleak izan dira Miren eta Karlaren irakasle. Eta susmoa badugu ikasgai honi etekin handia aterako diotena. Eta hala bazan eta ez bazan, sar daia kala bazan. Eta atera daia gure herriko plazan.